Gamarrako Ostalaritza Eskolan gaude, Gasteizko ikastetxe publikoa. Non ostalaritza arloko doako trebakuntza eskaintzen den. 25 urte hauetan sari eta eskerron ugari jaso ditugu. Esate baterako 2005ko zilarrezko kua, kalitatezko ekoskan isoa, edota 2008ko Euskadi Turismo saria. Baina eskerron garrantzitsuena, egunero gure eskolara ikastera datozen ikasleena da. Ostalaritza zikloetako ikasleek Gamarra eskolako egun bat nolakoa den erakutsiko digute. Hemen dago sukaldaritzako ikasle talde bat, gastronomia eta elikadura moduluko klasean. Hemen ikasten dutena gero klase praktikoetan erabiliko dute. Bitartean, zerbitzu arloko ikasleek taberna kafetegiko klasean daude. Klase gehienak praktikoak dira, ikasteko modurik onena baita. Askotan, hitzaldiak edo jardunaldiak antolatzen dira. Gaur, Britainiar sukaldari bat etorri da, James du izena, eta sukaldaritzako klasea ingelesez ematen ari da. Jarraian, sukaldaritzako klasera doaz. Egin behar duten sukaldaritzako produktuak azaltzen dizkiete irakasleek. Gero, talde txikietan, menu ezberdinetako platerak prestatzen hasten dira. Jatetxe arloko zerbitzuetako ikasleek klasea bukatu dute. Orain, informatika gelara etorri dira. Hor, laniko prestakuntza eta orientabidea edo eskaintza gastronomikoak egiten ikasten dute. Baita, beraiek sortutako enpresa simulatua kudeatu ere. Sukaldean lanean jarraitzen dute. Orain, gozotegira pasatu dira. Tailer hauetan okintzako, pastelgintzako eta gozogintzako hainbat produktu egiten dituzte. Bazkaltzeko ordua hurbiltzen ari da, eta jantokiko bezeroak heltzen hasi dira. Jatetxe arloko zerbitzuetako ikasleek harrera egin eta gero, sukaldeetan eta gozotegietako tailerretan prestaturiko elaborazioak eskaintzen dizkiete, eta baita edari eta ardoei buruzko aholkuak ere. Eskolako ikasle guztiek era koordinatuan egiten dute lana. Gauzak eginez, hobeto ikasten baita. Horrek ematen die prestakuntza integrala eta kalitatezkoa, beraien etorkizunean garapen pertsonala zein profesionala ahalbidetuko duena. Gamarra Ostalaritza Eskola ikasteko leku aproposa da. 1000 metro karratu baino gehiago dituen eta ondo hornituta dauden tailer berrituetan praktikak eginez ikas dezakezu. Gamarra Ostalaritza Eskolak lan irteera handiak dituzten lanbideetako doako prestakuntza eskaintzen dizu. Horrez gain, zure inguruko enpresetan edo Europako enpresetan praktikak egiteko aukera ere eskaintzen dizu. Nahi duzu? On egin!